Gaztainak erre artian, txipli-txaplapun. Aupa lagunok, hemen dago, Mari Maistra. Bai, gaztain errea jaten, ikaragarri gustatzen zaizkit. Zuei, nahi duzue? Hartu, bildur barik. Ara lagunok, oso pozik nago, bai. Badakizue, solstizioa da, neguko solstizioa. Bueno, tira, zuek egu berriak esaten diozue. Tira, berdin dio. Asko gustatzen zait data hau. Bai. Alde batetik, eguzki amandrea gurekin luzaroagoan dago. Eta gero dauzkagun jaiak, errituak, urarena, suarena, eta zer esanik ez, oporrak! Oporrak, festak, olentzeroren bisita eta olentzeroren opariak! Zer? Zuek ondo portatu zarete? Bai? Ez dakit nipa, Ondo jarri dituzu ergatiboak? Nork eta nork ondo bereizi dituzuen? Ai. Horren arabera karriko dizue olentzerok ikatza ala benetako opari bat, Tira, ni hemen, hau sekretu bada. Mitxelena Maseigarrenaren oparia bildu berri dut, bai. Ez esan, Ergatibo bat oparitu diot. Berak ez du behar. Baina gustatuko zaio kap polit bat izatea etxeko bolizko dorrearen egongelan. Tira, portzelanazko kap bat da 8. dinastiakoa, Arantzadiko arkeologoek Iratiko basoan aurkitutakoa indusketa batean. Tira ederrok, badakizue, izan solstizio ederra, Gabon zoriontsuak, eta ez ahaztu, eguberririk ederrenak euskarak ospatzen direnak direla. Bai ederrok, eta olentzeroren arrautzatxuekin tortilla eder bat egin dezakezue. Bai, eta eguzki amandrearen beroak, argia eta ezurrak bero diezazkizuetela. Agur!